Eskerrik asko Ruben, eta hurrengo saioa Unai Gomez gai-jartzaileak aurkeztuko digu. Unai mesedez. Gabon denoi. Gaur, gazte asko ikusi dira egunean zehar bertxotan, gauzak antolatzen, eta horrek erakusten digu honek etorkizuna duela. Etorkizuna orainaren ondorioa delako. Eta era berean, oraina iragaren ondorioa da. Eta besteak beste, hemen ditugu horren adibide garbia. Abel Enbeita eta Pedro Mari Bizkabuenaga Bizka. Orduan txalaldi bat aientzat, hauek izan zirelako hau guztia martxan jarri zutenak, eta haien agurrak entzuko ditugu. Kaixo lagunak Gabon danorin zeinek esan behar zidan hiru hamarkada iraun dugula bertso eskolaren jiran Gasteizen eta Aiaran berdin bakoitza bere segidan azera baten gutxi ginanta gaur asko sokatik ditiran hurrengo hiru hamarkadatan ea hiruko izten diran ea hiruko izten diran. Goizeri gara dantza eta bertso hamaika ordu jairi jai bertso zaleak badakizue edo zertako gara gai lagun zaharren lagun berrien inguruan lasai lasai azken txampara bertzon galara gatol gogotzuta alai agur bero bat zueri eta falta direnei ere bai falta direnei ere bai. Behin isilduta berriz astean ez da ez horren erraza burua ilundut oinak dardarka
arnasa. Baina ikusirik zein lorak zuden, gazten eurreko baratzan, hobe isildu eurari utzi, bertzota kantu jolasa. Bitarte mila esker dan hori, eta gau eder bat pasam, eta gau eder bat pasam. Hogetan marrurten lehenengo bertzo eskolak sortu zirela, tarrezkero beste pilo bat badakigu sortu dela. Bertzoa eta euskerarentzat hori da berri izela, baietan ere seinale ona aurrerantzakoa zela. Edertoa zindogun eguna, bardin amaitu da